Baina non da audio teknikaria? Jo, nik horrela ezin dut lanik egin. Kamerak, arteslea, guztia presplatoan. Argiak, astera goaz. 2, 1, raketa! Oker, bino, zer egiten duzu gaur? Okerrez, zu zehendari jauna. Denak zuen burutazioa esan nahian hasiz gero, estresa. Zuku bat behar dut grasian, ananas aporekoa mesedez. Oi, eskerrik asko. Oi, Baina zer da hau, salda beroa dirudita? Eia zu favore ekarri zu beste bat, preskoa, eskerrik asko. Oker, baina etortzat jezona, platora, bertzela programa zer? Airean gaude! Telefono deiari pasa, orain! Oker, baina asegi behar dugu, ona ez patatatu gabe hasi behar dugu saioa, Hor konpon. Haupa, arratsaldeon! Kaixo? Hola! Kaixo, nor da bilor? Mireia, non darra? Lekitxokoa. Lekitxarra, badaukagu lekitxarra bat hemen, taldean, gure ekipuan, koldo, fenomeno hutsa. Aizu, ikusi duzu Mireia ez da oker honak etorri gaur platora. Lagunduko aldiazu niri okerri hotxegin eta honat etorri dadin. Bota oiu bat okerri honan entortzeko okerri hona. Bota oiu bat, Mireia. Bota oiu bat okerri. Oker etorri. Oker etorri ba, ez da ginen dagoen. Bueno, tortzen den bitartean, Mireia, adi, guantxiko ziko dituzun, irudi hauei, erne. Bueno, Mireia, ara! Torri da, oker, eskerra ditu duzut, Mireia. Mireiak esan dut, anik, ja! Listo baina, ezta? Bueno, irudiatzak ikusi ditu Mireiak, eta orain galdera dugu zuretzako. Ongi erantzun beharko diguzu galdera saria irabazteko. Zein begi kliskatu du neskak? Kliskatzea horrela da. Eskuina, ezkerra edo mingaina atera du? Mireia, zer uste duzu? Ezkerrekoa. Ezkerrekoa izan da, oker? Uste duzu? Zendarian inaiz. Ja ba, ikustagun! Ikustagun! Ongi ikusi duzu, Hortxe, primeran, venga, lehenbiziko paria, lekitxo aldera, venga, 1, 2, 3, edo 4. Epa, Mireia! Lehenbiziko utxa bat, Mireia. A ber, suerte. Lau garrena. Ea zer dugun hemen, galtzerrizikina. Ez, txartela dut zuretzako, hartu hau handerino. Tatorri nirekin, zuretzako oparia hementxe dagolako. Opari bikoitza gainera, Lola eta Virginiaren zira eta aterkia, Mireia, zuretzako. Bi gauzak iragazu dituzu, bale? Gaurko bezala... Ez horregatik, neska, gaurko bezalako egunetan, probetxu ederraterako dituzu. Olako gauzei. Bertaldi bat arte, aio! Bigarren deia, oker. Kaixo, aiert! Hola. Epa, zemouz? Ondo, poste naiz. Izu, lagundu kaos hau zuzentzen. Esan, aurrera galdera! aurrea galdera. Ergi! Hoixe ba, fin, aurkez lanetan zu, aiert. Fin. Prestate galdera erantzuteko orduan? Bai. Bai, mentxe, hauxe dio gaurkoak. Zenbat behi daude munduan? 3 milioi. Asko. 450 milioi edo 1250 milioi. Mordo bat. Behi. Zenbat ote daude? Aiert. 450 milioi. Bai. Onats, erantzuna. Ezpa, haunitz gehiago, gehiago, 1250 aiert. Zut asmatu, ezin dut oparirik eman. Urrengo batean probai marko duzu, jazte ortobia duzun. Vale. Izan ongi? Bai. Aio. Agor. Tia, zer dator orain? Zer dator ba? Baina zuk zertarako daukazu gidoia. Zertarako etxeatzen dugu egunero. Hau ez da serioa. Serio ez dela horrela nahi duzu? Serioago? Hobeto? Utzi totokeriak. Oker, serio jarri zara zu gaurre. Zuzen ere paperian. Ba bai, serio jarri behar. Programa hau aurrera ateratzeko zerbait beharko dugu, ala? Ea, telefono zenbakia. Hori altzen ba. Txe, ez duzu oroitzen, ala? Proietiko naiz ba. Oker, gazteok, 902 2 bada gure telefono zenbakita bakizu Lapurtarrek, Xeberutarrek eta Baxe Nafarrokoek 003 markatu behar duzuela aurretik edo bertzela internet bidezera jartzetizkete gurekin harremanetan. irubikoitz.betizu.com webgunean sartuta! Ondo. Erki. Venga. Kaixo, Lara. Lara? Kaixo. Jo, abesti izena daukezu. La, baietz. Bai. Zea laia. Laguntzeko prestantzaude, Lara. Bai. Esan ba, akzioa!
Akzioa. Jerki! Akzioa balara, zer dagoen sobaren arramarko diazu, guan txerakurtsiko dizugun, irudi honetan, adi! Oh, Zer dago hor lekuz kanpo, Lara? Begia. Bella zen hor lekuz kanpo? Oker? Behar bada. Ados gaude? Ezagun. Ja ba, konproba ezagun. Bota! Belarra hau ez da zuretzat, Bella! Bai, Bella lekuz kanpo eta oparia zuretzako, Lara. Ederki asmatu duzulako, guazen ba, kutsa aukeratzera. Bata, bila, irua, edo bortza. Irua. Iru. Ha! Zubai ongi aukeratu, Lara. Mila zorion, zuretzako gaurko oparirik onena. PlayStation 2 irabazi duzu! Eskerrik asko. Zuri deitzarren, zure etxea bidaliko dugu PlayStationa, bale? Bai, kantatu berko zu Agur. Bizkor segi, Lara. Aio. Agur, Bella. Aixo, arratsaldeon. Kaixo. Nor da bilor? Ainoa. Ainhoa, non darra? Eskoitza. Nola? Eskoitzakoa. Eskoitzako, egin du gaur elurrik eskoitzan. Bai. Bai, egin du, te bilizara jostetan, elurretan. Ez. Ez, lastima, zergatik bat, zuzu gustoko? Ez. Jo, ani gustoko no, baina gaur herrian ez du elurrik egin. Ez du bat elurrik egin. Bueno ba, zuretzako bikoten jolasa dut, ezagutzen duzu? Bai. Ea, hortxe orduan gure zenbakien barruan duten irudiak ikusi, eta berdina direnak elkartu egin behar dituzu. Hasi ba. Bota, Ainhoa. 3, 6. Bita 6, bi hor. 3, 6. Iru, barkatu, iru. Eta 6, tiaba. Bale, segi Ainhoa. 2 eta 4. Bita 4. Bi. Eta 4 buruan. Zuk, eta gehiago? Azkenekoa? 1 eta 5. Bat eta bortz, bat hemen, txak, eta bortza, pa! Elegante, guazen, venga, horrengo pari eskoitza aldera. Bata, bila, 6 edo bortza. Zein? 6. 6. Ba, zuretzako paria, bikoitza zuria ere. Lola eta Virginiaren estutxea eta kuaderna bidaleko ditugu eskoitza aldera, bale? Eskerrik asko. Zorionak eta eskerrik gaitzeagatik. Horrengo bat arte, agur, Bella. Eta hau azken Bella gaurko zurea, Unai! Unai! Epa! Hemuz, ondo? Bai. Poste naiz? Poste naiz? Mutu gelditu da, Oker. Ez naiz gatu, Ezin dut sinetsi. Ixo, zer esango dut mukizioak agurtzeko, laguntza behar dut, Unai? Zer esango dut mukizuak agurtzeko? Zakit. Ez dakit? Adibidez? Agur. Agur, bakarrik? Ez. Zer gehiago? Ondo izan. Ondo izan, ba, gero ebiliko dugu, horko sei agurtuko dugu, zuk erran duzun bezala, Unai. Agurtu ondo izan. Bueno, galdera dugu zuretzako, ongin atzuten baduzu, zuretzako gaurko azkenengo saria. Hauxe dio, zer da Manhattan? Penintsula, Bella Arraza, edo Irla? Zer da Manhattan? Irla. Irla da? Ja ba, kusi? Ba bai, Irla da primera, venga, bixi, azkeneko paria. Unai entzako, bat, bi, zazpi edo bortz. Zein, Unai? Venga, bereizi ez hainbertze pentsatu, ez da bate ona. Zazpi. Zazpigarrena, ba zuretzako, txartela, Anderino zuretzako. Torri nirekin, ondugu. Mentxe, bertan ikusi! Nor da nor jolasa etxeratuko duzu! Irabazi duzuta! Mila zorion, Unai! Bizkor segi, agur! Gerki. Bueno ba, moztu! Moztu? Bai, mia! Ba, guatzela! Bueno, baina agurtu beharko dugu gazteak, ez da Unaiek errandigun bezala, nola zen? Agur! Ez, Eta? hori gero bukaeran esango dut. Agur! Horaxe. Bai, agur, bueno, baina ez, gaur lagunak denak agurtuko jo, bereziki bat agurtu behar dugu? Bai. Oker, zein? Oiana, gure lankide agurtu behar dugu bereziki eta zorionak erran. Eta unitz urtez, muixu ondi batarra, bere urte betetxe delakoz, gaur. Zorionak, Eta gero, Eta gaur agur esango dugu Unaiek, baino Maritxuri izan behar dut, Maritxu erra zeren zure pastelak. Eta Unaiek esan bezala, agur, eta ondo izan. Ze ona pastela, Maritxu. Bueno, behar itzuteko hau betiko tenore berean. 8 gutxi, buelta hortan. Izan ongi bitartean, sin, bizkor segi.